Madrilera goaz. Madrilera goaz indar ikaragarriarekin. Madrilera goaz esatera ez dugula Madriletik pasatu nahi herria izateko. Madrid no es la estación de término, es una estación de paso. Madrid no es el lugar donde nos queremos quedar. Queremos llegar a decirles que no queremos volver. Lortu dugu elkartzea oso sentsibilitate ezberdinetako jendea. Eta hori da Amaiurrek daukan aktiborik handienetarikoa. Zenbat urte dira esaten ari ginela guztiok ia noiz demontre batuko garen euskaldunok, ia noiz egingo dugun abertzale guztiok batera, ia noiz batuko gara ezkerreko jendea. Eta batu gara, eta hemen gaude. Eta hori benetan une historikoa da beste gauza batekin batera, eta hartu duen erabakia. Egon gara entzuten dena dela posiblea baldin eta indarkeriarik ez badago. Ikusi nahi dut hori. Ikusi nahi dut hori. Indarkeria bat gelditu egin da, beste bat ez da gelditu. Lehengo egunean gure kidea den Joseba Companys jipoitu zuten Iruñan kartelak ipintzen ari zenean. Indarkeria ez da amaitu kartzeletan. Indarkeria ez da amaitu gure eremu laboraletan. Indarkeria dago langile bat kaleratzen den bakoitzean. Indarkeria dago lantegi bat krisian sartzen den bakoitzean. Indarkeria dago bankuek dirua irabazi eta gu sangratu egiten gaituztenean. Indarkeria hori egon badago. Baina ez dago beste indarkeria hori, eta esaten ziguten badala posible edozein asmo, edozein helburu politiko defenditzea ez badago ETArik. Ados, ez dago. Ikus dezagun. Posiblea da edozein ideia politiko defendatzea gorteetan? Posiblea da soberanistak joatea eta independentzia planteatzea? Posiblea da hitz egitea herri propio bat izateaz? Posiblea izango da neurri politikoak bakarrik erabilita, Nazio Batuetako 185. estatua izatea? Posiblea dugu hori? Planteatu al dugu hori Madrilen? Joan gaitezen eta ikus dezagun. Nik hori ikusi nahi dut. Resulta indignante escuchar que no hay problema político una vez de que ETA ha decidido dejar las armas. Es un insulto increíble a las 1.400 personas que han muerto en este país por ese conflicto político. Porque no se pueden hacer contabilidades parciales. No se puede contar cada uno sus muertos o cada uno sus heridos o su represión política. Este es un país que se ha desangrado durante muchos años. Es un país que ha sufrido y que sigue sufriendo todavía. Y es un país que tiene que aprender a vivir en convivencia, contando absolutamente a todas las personas que han sufrido y que siguen y seguimos sufriendo. Porque tenemos muchos presos en la cárcel, tenemos muchos enfermos que no van a ver el final de su vida en la calle y tenemos partidos políticos ilegalizados. Y eso es así. Ez dugu promesarik egiten. Alderdi guztiak promesak egiten ari dira, boterera heldutakoan zer egingo duten. Guk ez dugu promesarik egin behar, honezkero egiten ari garelako. No vamos a prometer lo que no estemos haciendo ya. No vamos a prometer que lucharemos por la cultura vasca porque lo estamos haciendo ya. No vamos a prometer que apoyaremos el euskera porque lo estamos haciendo ya. No vamos a prometer que juntaremos diferentes sensibilidades porque lo hemos hecho ya. No prometemos nada que no estemos haciendo. Amaiur está trabajando hace muchos años, construyendo país. Y eso es lo que vamos a seguir haciendo, construir país y contarlo en Madrid. Amaitzeko, gora Euskal Herri alaia, gora Amaiur. Hautagaitza gora, Algorta gora.